zatuzte behira. Etika eta politika bereizi behar dira. Etikari gabeko politika oso tristea da. Baina etika eta politika ezberdin behar dira. Politikan bizkorrokatu behar du, abile izan behar da. Barkazioa, gizakiek egintezaken, barkatzea da gizakiek egintezaken gauzatik ahondiena. Eta barkazio eskatzea da gauza ahondia da. Baina horiek maksimo etikoak dira. Nik ez ditzakete ezekitu. Nik injustiziazko ekintza bat egin duenari, hori aitortzea eskatuko nioke. Eta gehiago ez duela eginko ziurtatzea. Hortik aurreakoa, nik ez dut uste politika mailan exigi daitekeni. Ez dut uste, eta batez ere, ez daiteke inoiz injustizia bat sufritu duena, barkatu beharrean jartzerik ez dago. Barkatu nahi badu, barka dezala. Baina inori ez dago barkazio exigitzerik.